Nik uste EH Bildutik saiatu izan garela proposamen eraikitzaile bat egiten, eta uste dugu gaur-gaurkoz oraindik baliagarria dela. Esan bezala, 4 puntutatik 2 oraindik ez daudelako konponduta. Hemen esan da Lobaina plazako inpaktua konponduta dagoela, baina ez da egia. Alegazioen erantzunean planteatzen dira 2 modu biribilgunea zeharkatzeko, baina ez dute aldatzen lorategietan egongo den inpaktua. Eta azkenean, lorategietan egongo den inpaktua dator esplotazio eskema batetik. Eta esplotazio eskema bat ebitatzen duena edo gutxienez ez duena ahalbidetzen ekialdea eta mendebaldea lotzea. Hori, gure ustez, akats estrategiko handia da. Eta bestetik, jundizerako lotura dago. Hemen esaten zaigu, azterlan informatiboan sartu ordez horren egokitasuna, beste azterketa bat egingo dela. ETS eta mugikortasun planaren teknikarien artean, osea, azterlan informatiboa daukasunean mai gainean, gure ustez, logikoena da hor egitea azterketa. Eta ez atzerago ondoren egingo den azterketa batean hori egitea. Osea, gure ustez, hor atzeratzen ari zarete, jundizerako mugikortasun bat emateko aukera, ez da? Gure ustez, egon barko litzateke ja konponduta, gutxienez azterlanaren mailan, azterlan informatibo honetan sartuz, eta gero, Zabalganarako adarra eraikitzen bitartean, eraikuntza proiektua eginez. Gure ustez horrela egin barko litzateke. Gure ustez, proposatu diren osoko zuzenketak ez ditugu ondo ikusten. Podemosen kasuan, iruditzen zaigu ez duela gehiago aportatzen, ados gaude esaten denarekin, baina ez du gehiago aportatzen gure proposamenen aurrean, eta zenbait ideia lausotu egiten ditu, azkenean laburpen bat egin dutelako. PPren kasuan, zaharkituta geratu da, hitz egiten dute alegazio epea amaitu baino lehen, Barrio jaunak berak onartu du, eta EAJ eta PSren 2 zuzenketei buruz, esatea, ez daudela 2 zuzenketa, baizik eta bakarra, ez? Eta nahiko bitxia, bai, zuek esan duzue, hemen adostasun batera iritsi zinetela, nahiko bitxia iruditzen zaigu, EAJak eta PSek gai honetan mokoka ari ziren bitartean, Twitterren, edabideetan, eta abar, hemen osoko zuzenketa bakarra erakustea gai honetan. Osea, okerrez banago, hau erregistratzen dezue, abenduaren 9an, eta abenduaren 7an, ari zineten bozkatzen gauza ezberdinak Gasteizko udalean, honi buruz. Bai, posible da, hemen dana da posible. Beste gauza bada koherentea den edo ez. Posible, noski posible dela. Koherentea ezaigu iruditzen, eta horrek erakusten digu, lehen aipatu ditudan 2 aukerak. Edo hemen, zirko baten aurrean egon gara, antzeslan baten aurrean, eta dena zegoen aurretik pentsatuta, edo ez egon ezer aurretik pentsatuta, eta orduan iauk okerragoa da, ze ez duzu zuen artean hitz egin. Ze berriz esango dut, Arriola jaunak kasu honetan badu meritua jarri dituela udaltaldeko alderdi politiko guztiak ados hainbat gaietan, nahiko estrategikoetan. Nahi guztet, esanguratsuenak direla San Martingo ibilbidea eta Goikolarrako kotxetegien kokapena. Orduan, benetan uste dugu, zeozer hitzegin izan bazenute lehenago, orain ez ginateke egongo denborekin jolasten. Ze oso ondo iruditzen zaigu esan dugu, Zabalganako tranbia egin behar da lehen bai lehen. Akaro, ari zarete ja, tramiteak luzatzen, alegazio guztiak erantzun gabe, pixkat egoera arraro batean, eta gure ustez, lehenagotik hitzegin izan bazenute, besteok alegazioak ez genituzke jarri behar izango, eta segurazki tramitazio guztia hobeto eta azkarrago egingo zen. Eta seguruena, Gasteizko herritarrak ez ziren jarri dituzuen ezin egon horrekin jarriko. Beraz, errepikatuz gure helburua, Zabalganako auzotarrek lehen bai lehen izan dezatela tranbia modu egokienean, beste hainbat gasteiztarrok daukagun moduan. Eskerrik asko.